Mentxe ikusiko dituzu 27 akuarela, gaia dominatzen duen gaia da padura, osea marisma eta itsasbera. Daramat 2 urte eta erdi azkenengo erakusketa egin nuen 2021ean, han gehiago jorratu nituen basoak, lurrak, eta orain asko jorratu dut, bera joaten danean, ze testura gelditzen dira, osea, ze ondarrak, ze berdeak, ze mugimenduak dauka areak. Hori da, izan dana, azkenengo 2 urte eta erdi, egin dudan lana. Juna asko Santoña, Asturiasera, Bidasoara, baita Mundakako itsasadarrera, bertara, testura horiek ikasteko. Egon nintzen baita ikastaro bat egiten margolari batekin Jorge Korpunak, beste margolari famoso batekin lan egiten dutela asko testuran inguruan. Nola atera efektu horiek, eta, bueno, orduan hori da, hemen adibidez, potzuak dira oso txikiak, daukazu islada, baina daukazu harria, daukazu berdin, ez dakit nola esaten dan, eta, bueno, testura hauek dira, zeneretzate atera nahi ditudanak, Txalupak azkenen daukatena da marrazketa bat, da perspektiba batean, baina testura. Eta bi hauek dira pixkat desberdinak, porque hemengo konposizioa da, hemen nire helburua ez da beko ura baizik eta erditik gorako, hemen dauden, kateatuta dauden txalupa guzti hauek. Por ejemplo, kuadro honetan, nahi nuena zan isladatu urdin oso suabeak dira, Dena dira urdin oso suabeak. Eta ez nuen egin nahi bat iluna. Baizik eta tonalidade batean, kuadro guztiak hor pilatzea. Horra adibidez egin dut askoz forteago eta askoz suabeago, baina toki berdina da, Egoten dira hemen plano batean, horbeste plano batean, horbeste batean, kendu ditut, materialak. Pero, bueno, bi hauek asko gustatzen zitzaizkidan horregatik. Eta hemen, por ejemplo, aipatzen dudana, testurarena hori da, esan nahi dudana, Hor, ostraren azalak, material guzti horiek nola gelditzen dira hemen, efektu batzuk egiten. Eta hori da, isladatu nahi duena. Eta beste guztiak, bueno, hause da nire lana 2 urte eta pikoko lana. Arratsaldeon, da ongi etorri gaur kontan Juan de Lizarazu aretonetara. Aurtengo 2024ko erakusketan denboraldi hasiko deula, esan dezakegu, aurtengo lehenengoa dalako, eta horretarako nera albon daukat Elimendia herriko artista dana, eta gaur kontan bere lana erakutsiko diguna. Comentaba un poco que se trata de la primera exposición de este 2024, que como sabéis solemos hacer en Juan de Lizarazu. Repetir también que solemos intentar atraer y exponer distintas disciplinas. En esta ocasión empezamos el año con acuarela, que luego Eli os explicará un poco de qué se trata el trabajo, y si no me equivoco ya habéis hecho una visita guiada por el areto. Así que, el que quiera más detalles, me imagino que se puede acercar o bien visitarlo en el vídeo. Nik Eliri hitza pasa aurretik, besterik gabe gogorarazi, aretoa irikita egongo dela martxoaren 8tik 24ra, arratsaldero aukera egongo dela bertaratu, eta, bertan 25 obratik gora okerrez banago, 27 obra hauek ikusteko. Eta, gaurko pixka prestatzeko nola ikusten gendun, azkeneko normalen behitzen ditugu, Azkeneko erakusketak noiz izan dian, eta okerrezpanago jartezun 2021 bat, gaina... Bai, genten en plena pandemia, ezin gendula herritik atera, eta, graziosoa izan da, eta politia izan da baita irakurtzea, eta ikustea, poliki erten deula hortik ere, eta hondik garrantzitsuena dana, lanen aizien horiek jarraitzen dutela, eta pasio horrekin jarraitzen dezuela. Así que, zorionak alde hortatik, eta besterik gabe hitza pasako diote Eliri, beak azaltzeko beto bere lan guztionek zertan datzan. Hemen 27 obra daude, titulua Padurak eta Itsasbera, Marisma eta Bajamar dira, eta 27 horretatik 21 tratatzen dute gai horiek. Helburua da, batez ere, paduratan eta itsasberatan ez da txalupa baizik, eta dira testurak, hor gelditzen den area, harria, urpotzu txiki horiek eta mugimendu horiek. Hori da, 2 urte eta piko honetan eukidudan helburua, Mugitu naiz marismata, margotzea, daude eginda Mundakan, Bidasoan, egon naiz denbora baita Santoñako ez dago ezer, porque ez nuen asmatu,
Eta, bueno, gehien bat hori izan dira. Gero ere txalupa sokoa da beste gai bat asko errepikatzen dana, oso erosoa da margotzera bertara jutea. Eta hau da 2 urte eta erdiko lana. Itxasoak asko orakartzen hau, eta itxasoak egiten du lan hauek. Disfrutatzen dut, eta, bueno, gustatzen zaizuen. Aparte, gero beste klasiko batzuk jarri ditut, bai maztiak eta bai elurrako beste obra batzuk. Eta, bueno, hauxe da nire 2 urte eta erdiko lana.